Kaixo, kaixo! Urkizuko eskolan gaude, 5. eta 6. mailako ikasleekin egin dugu hitzordua, badakigulako duela ezain beste arraten izan zirela txangoa egiten, eta, bertan egin zituzten jolasen inguruan galdetu diegu. Bazkaldu genuen eta jolas amaiketakoa jan genuen eta jolastu parke batean tirolinarekin. Eta hori eta gero jolas batzuk egin genuen. Susana erdikoa zatisa? Bai. Susana erdikoa, hola pizkat. Bai, bada. Eta lau zenbakia? Gauza arete. Ipini behar duzu zapi bat ipurdian, eta denok ipini behar du, eta kendu behar duzu bestearen. Eta gero bestea eseri behar da, eta norbait zidauka bi zapi aldio laga lurrea dagoenari eta gero bestea ipini. Eta dago libre. 1, 2 eta 3. Basuekin, nola, daude fila bat, basu bat, eta gero bestea. Daude dituro, bat gure ezbeteta eta bestea ezer. Eta zu hartu behar duzu ura eta besteari ura pasatu. Eta horrela irabazi arte. No sea, a ver zein dauka ur gehiago. Nago txango da horrengoa da aste bat. Ostagunean. Eta nora zo aste bat? Zarutxe. Bai. Eroskira. Bai, eroskira behar... Bai. Erosten dugu gauzak eta joten gara txef bateren... No. Joaten da como el año pasado. Joaten gara eroskira jakitzea zein den Euskal Herriko janaria edo ze nutrieskore dauka, ze vitamina. Eta gero... Zira A, B, da saluda. Eta gero joten gara txefen baten... Etxere batera, ikustera zelan egiten dute gauzak. Eta gero hor jaten dugu gauza hori. Gure hurrengo txangoa da astitxera 3 egun egoteko. Ke guai, 3 egun gainera, etxetik kanpo. Agur!